Bueno, konta iguzue, bikote, zein dia Loa eta Laia? Bueno, Loa eta Laia dira bi pertsonai sortu dugu zenak. Bueno, pizkat, gure geundelako umien txatein telesail moduko bat, azkenen bizio garelako gurasoak eta ume txikia dekoguz, eta eurekaz ikusten genituen marrazki bizidunak, eta, bueno, esan genduen, jo... Behar baseola, ez da? Bai, alde batetik euskaraz egiteko, eta beste alde batetik, modernoak egiteko marrazki bizidunak, eta espiritu digital bategaz, ezkenien umentzat, modu simple baten eta erakargarri baten egiteko. Eta datorrena dalako, eta... Hori da. Vale. Eta, bueno, Paul eta Biok aspaldi ezagutzen gara. Txikillatik. Hori da. Vale. Erronka botan otzan, eta... Eta kontuatu zeate ezagutzen zinatela, o guain ezagutu zeate benetan? Ez. Bueno, ezagutzen ginen, haseko, bueno, ikastolan akarrekin goten ginalako. Bai, bueno, bera... Kintakoa zeate orduan? Ez. Bizarragoa. Anaiakin egon gara, bera zegoen nire anai nagusiarekin, eta bere anai txikiarekin. Ni bezala anai txikia eta bi hurri jaiz, eta handikin ibiltza izan. Hori da, hori esan guztokoena, bai, baina... Eta gero, etorri zitzaidan, kontuarekin, eta, erronka polita irutitzen, arazo bera ikusten nuen nik nire alabantzako irudia bihatzerakoan, eta, bueno, baieta esan behar. Zenbat urteko alabak, o seme alabak azkazue? Neriak izarrek ditu 3, eta Mikelek urte bat egin da justo. Vale. Da neriek 2 eta 5. 2 eta 5, vale. Ondo, eta ze urtetako umeentzako dia marrazki hauek? Principios, asmoa da 2 eta 7 arteko. Bitarteko. Bai, baina egize da, gero, helduak bai aldeula ikusi guan. Bai, guk azkenean irudikatu dugu proiektu hau ikusteko familian. Ez bakarrik umeak egoteko hor pantailan aurrean, baizik eta familientzat bai erronka bat izatea. Orduen, bueno, azkenean marrazkia dauke ikuspegi didaktiko bat. Azkenean beste punto bat importantea da, azkenean bilatzen genuela izatea marrazki bizidun musikalak. Orduen, bueno, Hilzu musikaria izan da gaina, ez da? Ikutu hori eukibi hartzun bai, ez da? Eta hori da marrazkien fuertea, azkenen daukela alde batetik marrazki polit batzuk, itxurosoak eta animazio aldetik potentea. Berriak ere, marran ikuspuntutik, eta hori dena ikustu landu dugula oso ondo, eta gainera, esan bezalakoa, euskeratik jaio dela, eta nik uste hori beharrezkoa da.